Jarraituko dugu, oin urreko ponentzia, kurrikulum berrian aritu diren lau partaide. Aurkeztuko dizuet bakoitzak. Lander Asla da bigarren hezkuntzako datorren urtean Balmasedako zuzendari izango dena. Erdien dago Almudena Arenas, da lehen hezkuntzako irakaslea, heziketa fisiko irakaslea, eta Iñaki Aramburu izan da bigarren partaidea lehen hezkuntzako kurrikuluan aritzeko. Guri aiartu jakun ekargoa departamentutik ustailan edo ekipok osatzeko eta berritzeguneko sarean heziketa fisiko aholkulari askorik ez egoelez eta egosan beste proiektu batzuetan egosaldez zuzetaritza, lidergoa, kalitate hezkuntza. Bakarrik nengoelez eskatu zidaten topetako jendea eta osatzeko. Hasiera baten egon ziren hiru kandidato aurrek urtean soateko partaideak zirenak eta nibanekiela egon zirela proposamen motor potente bat prestatzen, baina, klaro, enteratzean bilenetan zala egongo kompetentza motorra utko inzuten, eta, bueno, azken konporrak hartu baino, egun bat harin jau, atoa pastilla hasi nintzen berbaiten jenteagaz, deitzen, eta lortu neban hauen hirurok engainatzea. Nirekin ibili dire teoria intensiboki irailan, ze irailan egin gozan kurrikulun osoa, gero ezke badietik atzeratu zen eta beratu eta bezan, urrian aliatu zen porfin debiatzeko proposamena, zirri gorroa. Azaron aliatu zen batxillerokoa, gero etorri ziren ja dekretuz definitiboa zirenak eta horren arabera moldatu behar izan genituen prestatutako materialak. Gero eskatu ziguten bebai, ikaseguerak egitea zer lan izlatzen da kurrikulu horiek gela bajetako. Eta horretan ibili gara murgituta, oinarte kontinio jarretzen dugu murgituta. Eta gauz ekainan amaierako. Bai, betxo, azken bezu izan da, hauek eskatzen dutziela ustailaren magusten arte jarretzen. Bai, marroi ederra. Eta zein kasutan, bueno, hauze da egon dana, oso ondo hasi ginen, ze lauro batera egun ginen lan egiten lehatzeko kurrikulua, eta gero debiatzeko kurrikulua bebai, bai? Eta orduan lauroen artean nahi kondo konpontzen ginen lez, hartu ginen badileko proposamena, eta saiatu ginen beste modu batez planteatzen, batez be, motor atletiko sobitzea gertzen zalako. Eta gura ginen alde motorra presentzia ginukitea kurrikulun batean. Ni badakit gero, kurrikulum jente gillenok ez dugula egitakurten eta bakoitza bitxe gara bera badakit lazer parto behar dago ikasela. Baina, bueno, azkenean, suposatzen da markoa dela eta horretan oinarritu behar garela, ez? Bien, horrekin batera, inginun eskribu bat eskatuten postortu ezik eta fiziko eta zerbaitik. Ondoa argudiatuta eta egon ziren petxetan eta agertu zen hainbat lekutan gure agotza. Esan prosperatu, lortu ginen bakarra, izan zen lehen eskuntzat lehen erreferentziakoan amal ordu territik, amala ordu pasatzea erreferentziako guztietan. Bai, iru ordu lehenengo bigarren maila, eta bi ordu lau, iru lau, bos, eta zei bigarren maila. Eta bigarren eskuntzat, ba, ditxosozko osasun fizikoa eta emozionala, erdizoratu de ibiltzen dela guztia preguntetan zer dan hori eta zetako gali dagoen, edo zer ikar da, eta ba. Bakoitzak, zuek oso aktiboa zailez bidaltzen dozte zuz konsultak, telefonos, e-mailez, beste batzuk, whatsappez, baina zer dan hori, segura zuen artean azaltu behar dut, eta bakoitzari aldo dan diurrian zailatu behar zer lagutan. Azken finean da, burbete ezik eta fiziko klasik gehiago izateko posibilitateak eta jorratzen gauzak osasun fizikoa eta emozionala jorratzeko, lantzeko gehiago, bai? Eta zailatu gara nahiko zabalik izaten, ba, prentzemente hori, gure artean oso ezberdina gara eta beti badakiten perfil asko kokentena dagoela gure artean, ez? Eta horren bakoitzak moldatzeko behar petxetan dagoen moduan hortiko jarrituta, bale? Amaieran, lortu dugu kurrikulum guztiak, lehen eskuntza, bigarren eskuntza, eta batxillerokoa. Lortu dugu behar aukera lehenengo bigarren eta hirugarren mailan derrigorrezko eskaintzakoa dela, eta bigarren batxillerokoko jarduera fizikoa, bizia eta osasuna.
hori urrengo ikasturtean hasiko dela, ze badakizue, datorren urtean, 2023an, lehenengo, hirugarren eta bosgarren mailan hasiko direla. Bai? Eta horren urtean ja bigarren mailan. Aguante eta bada dute barria. Bueno, ba, zuekin, Lander, Aludena eta Iñaki. Eta, ba, bueno, baietz ezagenun eta hemen gaude. Baina ez genekien zer zan kurrikulum bat sortzea. Nik uste nun kurrikulum bat zer zela nekiela, baina konturatu nintzen ezetz. Hori, zer geneukan, bueno, joan ginen, lehenengo batzarretara irailaren hasieran eta esan ziguten aukera polita sala, amesteko, gauza berriak egiteko, berriztatzeko, eta ni atera nintzen hortik lelo batekin, sala amets dezagun. Baina iratzargailua jarri ziguten berehala, bai? Orduan, zer geneukan? Ba, geneukan Madriletik zetorrena, sala gure kurrikuluna, esala bat ere motorra. Aginduzkoa zana, esaten ziguten euneko berroita marra bakarrik zela, baina zegoen petatuta, osea ez zegoen modurik ezer gehiago zartzeko, horrekin ja gehiago izan. Eta geneuzkan elementu batzuk ezin genituela aldatu. Orduan, esan ziguten kurrikulum bat sortzeko, baina lotu zizkiguten apur bat eskuak ezkenekien zelan bideratu, gure proposamena egiteko. Beraz, esan ziguten ez, amestu behar genula, ba, jarraitu genuen, eta bueno, ba, zaiatu gara egoera horri buelta emoten, orain azalduko dizugu nola. Bueno, ba, orduan heldu zen alegazioak eta eskaerak egiteko momentua, ez? Eta guk bi norabidetan egin genituen alegazioak eta eskaerak. Alde batetik Madriletik zetorren kurrikulumari eta gero beste alde batetik gure departamentuari eskaera batzuk egin genizkien. Madrileko zirriborroi, ba, bueno, zuzenketa txiki batzuk eurak proposatzen ziguten jasotako kurrikulum horri zuzenketa batzuk egitea oso gainetik. Eta guk egin ginen lehenengo zuzenketa izan adibidez, ba, salvamento maritimo jartzen zuen, eta agian hau ez dugu kurrikulumean landu behar. Baina, bueno, haratago joan ginen ere, eta baita ere proposatu ginen kompetentziak aldatzea, eduki blokeak, eta gauza gehiago. Gure departamentuari berriz, ba, hor ikusten duzuen bezala, eskaerak izan ziren lehenengo eta izen aldaketa, gero azalduko dugula zerraitik, ez da entzuten. Ez? Mikroarekin edo mikrorik gabe. Bueno, beste izan zen, EFIRako, eziketa fizikorako bost orduko ordutegia, eta arazo egoretan agertzen zen transferentzia fasearen inguruan beste eskaera bat egin genion. Baita ere, lehen aipatu dudan kurrikulumean agertzen zen kompetentzia espezifiko horiek moldatzeko aukera ematea eta dominioka antolatzea. Eta baita, berekin batera zetozen eduki blokeak. Ba, kurrikulum berriarekin etorri ziren lehenengo gauza, edo, bueno, zeretu ginen izan zen izen aldaketa. Hori ikusten duzu ikudi horretan, zenbat izen erabili izan ditugu gure ikasgaia izen batzeko. Eta igual, elkarrizketa berdinean, ba, bine doi du izen desberdin erabiltzen genituen. Hau bestetan ez da pasatzen, eta guretzako arazo bat zen. Gu, gorputze ziketa, gimnasia, batxotak, soiketa, eskuntza ziketa, eta azkenean gure ikasle gimnasia. Gizarteak gimnasia. Baina ingelesez, frantzesez eta gazteleraz badaukete hitz bat. Eta berdina eta bakarra. Eta baliokidea gure ziketa fizikoarekin. Bueno, hori alde batetik, ematen zigun aukera ikaslekin ere esparru informalago batean EFI erabiltzeko.
Eta nik, bueno, Balmasako institutuan, hasi nintzen matraka ematen efirekin, eta ba, gimnasia oso bitxe zaten dute. Orduan, baina ez da gure burutazio bat, bale? Hau, oinarri bat dauk, nik ere lehen esaten nuen eta oso gustora hori bitxe eskutza. Eta sonaba hori dut. Baina, irakurrita Raulen eta Zierren lana konturatu nintzen barrazoia zutela. Alde batetik eziketa egokiagoa da eskuntza baino, ba, eskuntzak antza egiten diolako erreferentzia gehiago arlo teorikoari, eta gurea da eskuartze praktika bat, beraz, eziketa egokiagoa da, hori horreza. Beste alde batetik, gorputza fizikoa zein egokiagoa. Bueno, azken baten, betetzen badugu gorputza garela eta egiten dugun guztia gorputzarekin egiten dugula, giza jokabide guztia gorputzarekin egiten dugu, ez dauka zentzurik gure roan erabiltzea gorputza, zen matematikan ere gorputza, kognitiboa dena burua ere hori gorputza da, dena da gorputza. Baina batzuetan, mugimendu eta gorputza erabiltzen ditugu euskarri zoi bat bezala. Ni orain hitz egiten dago eta gorputza erabiltzen ari naiz, ezta? Mikrofona hartzeko eta mugitzeko Espainian. Euskarri bat baino ez da. Baina daude beste gobera batzu, no, gure jokabidean motorrek diren. Eskupilotan jolazten dugunean, motorra da egoera. Oia, desberdina ez da, euskarri zoi bat. Hor muina, atasa motorra da. Fiziko horrekin, nahi duguna da putxoak kendu gorputz hori, eta esango genuke motorraren sinonimo bezala, eta badago jasota, iztegietan, eta bueno, horrela ulertzen delako ere, fizikoa egokiagoa ikusten dugu. Eta... Bale, eta gitu behar dudan, aldea dago, bueno, ba, kurrikulunari erreparatuz, bai, Madriletik zetorrena, ba, lehenengo gauza ikusi genuena eta nahiko frustrantea, oztopo, gustatu izitzaigun gauza bat zan, funtsezko kompetentzien artean motorra desagertzen zala. Eta orduan gu pentsatu genuen, eta orduan non geratzen da gure ikasgaia, osea, garrantzia kentzen digute. Eta azkenean, hasieran izan zen oso frustratea eta ez genuen onartzen, eta nahi genuen onartzea, baina konturatu ginen zala ba, plantar lentxua zen el desierto. Bai? Ez zi joala inora, zergatik. Europako erreferentzia markoan etzalako agertzen. Bai? Eta hori, ikasketa guztia konbalidatzeko eta ezinezkoa zala, alde batetik. Gu proposatutako gauza bat estatuan esala helduko Europa osora. Bai? Pentsatu genuen, aldatu behar dugu eurok, laurok, baina konturatu ginen ezinezkoa zala. Orduan, pentsatu genuen zelan eman buelta horri, edo zelan kudeatu egoera hori. Ha, bueno, konturatu ginen, agian ez zala ingarrantzitzua, ze funtsezko kompetentziak dira orokorrak, bai, eta arlo guztiek egiten dituztela ekarpenak funtsezko kompetentzia horiei. Baina benetan guri interesatzen zaizkigunak dira kompetentzia espezifikoak, hau da, gure arlokoak. Bai, orduan, gure esfortzua izan zen, kompetentzia espezifikoak gurea ba, motorrak izate. Bai? Eta orduan, motortasuna horretan sartu behar. Bueno, eta orduan hasi ginen ba, eziketa fizikoko kurrikulumak ekartzen zituen kompetentzia espezifiko horiek aztertzen. Hor ikusten dituzue, hor Madriletik etorri ziren bost kompetentzia espezifiko gure arlorako. Eta Google, azterketa egin eta gero, ikusi genuen gure ustez, ba, lehenengo eta behin, ez zirela kompetentzia bezala idatziak izan, eta gero beste alde batetik, gure ustez, motrizitatea oso gutxitan azaltzen zirela. Horre, azpimarratu dugu oso beltzez daude, ba, bigarrena zena adaptar con progresiva autonomia, eta horretan, sartzen zan, ekarri mikroazpidela entzuten atzetik. Horre ikusten duzuen, bigarren kompetentzia espezifiko horretan sartzen zituzten, barne logika desberdina zituzten kompetentzia guztiak, ezta? Eta gero, laugarrenean, praktikar y analizar kultura motriz. Eta gero, beste irura, ziren nolant pizkat, gure ustez, zeharkako kompetentzia. Orduan, hori izan zen gure lehenengo azterketa, eta horri ekin genio, ma, bueno, buelta bat eman nahian kompetentzia espezifiko horiei.
Ondoren hasi ginen ja, bueno, ba, evaluazio irizpideekin. Niretzako klabea hemen da beraiek, ministeritzak definitzen du kompetentzia espezifikoa desempeño, gazteleraz, como un desempeño, bai? Orduan, pentsatzen genuen, compartir espacios de práctica hace referencia a un desempeño? Adoptar un estilo de vida saludable hace referencia a un desempeño? Guk esen hori guztek. Eta nahi izan duen bezala, bakarrik gelditzen zen, argita garbi kompetentzia espezifiko motor bat, bigarrena eta besteak ez, ez, eta gu. Ikusita, kompetentzia motora ez genukala, saiatu ginen kompetentzia motora ez hartzen. Jarraituz, Madrietik zetorrenarekin, analizi hori egiten, ba, konturatu ginen, amazazpi ebalazio izpideietatik, preskriptiba direnak, bederatzi zirela motorrak. Eta sortzi pasirela, baina horietako lau, praktikar y participar, eta guretzako gertizena como flojito, vale? Zerbait gehiago eskatu alko diegu eta irakatzi alko diegu gure ikasle, ez da? Ebazten egoerak, ez parte hartzen soilik. Eta hor, jarraitzen dugu. Gero, juten bagara jakitzen bloketara, ba, antzekoa gertatzen da. Bai, gen euskan, bida aktiba y saludable, eta honen barnean, jakitzenak zeuden, kasu honetan amalau. Eta amala horietatik, zero ziren motorrak. Bai, juten bagara beste multzoetara, beste bloketara ikusten dugu berdina. Bai, organizazio y gestio de la actividad física. Hor, motrizitatea, zero zan, be bai. Resolución de problemas en situaciones motrices. Aquí lo petamos. Seitik bost. Bai, baina ikusten duzuenez, kurrikulunean motortasunak ez zeukan lekurik. Bai, egin genuen analizia eta agertzen zitzaigun multzoen hori jakintzen artean bakarrik 119a motorra zala. Bueno, eta hau guztia aztertuta, mai gainean jarri genituen hiru plan, hiru aukera posible, ezta? Lehenengoa esan genuen, vale, kompetentzia motorra defendatuko dugu. Bigarrena, kompetentzia espezifikoak aldatu eta kompetentziak motorrak izan daitezela. Eta hirugarrena, eduki blokeak eta sarrera soilik aldatu eta Madrileti datorrena, datorren bezala, ustea. Zerraitik hiru aukera hauek? Ba, bueno, hauek aukeratu genituen azterketa egin eta gero. Lehenengoa, kompetentzia motorra, hori izan gure benetako nahia, baina bagenekien aurreko taldeak eta Joseba aipatu duen bezala, saldu duen bezala, ezinezkoa zela. Eta hirugarrena zen, mai gainean jarri genuen Madriletik zetorrena horrekin aurrera segiz, iraileko lehenengo bilera horietan esan ziguten, ba, Madriletik zetorrena bete beharrekoa zela, bai ala bai, bai ala bai. Orduan guk esan genuen, bueno, saiatuko gara kompetentzia espezifiko horiek moldatzen, eta atzera botatzen badigute, pues, daukagun aukera bakarra izango da, sarrera aldatu, bertan kompetentzia motorraren inguruan zeo zerrez, azaldu gure uste zer sarrera horretan zer agertu behar den, eta Madriletik datorrena bere horretan mantendu. Baina azkenen, bueno, erabaki genuen gure lehenengo aukera izango zela kompetentzia espezifiko horiek aldatu, bai? Kompetentzia motorrak bihurtuz. Eta lehenengo saiakera horretan, egin izan genuena, izan zen, ba, Madriletik etorritako bost kompetentzia espezifiko horiek nolabait moldatu, eta guk oinarri bezala hartu genituen dominio guztiak, sei dominioak, eta egin genuena izan zen, dominio bakoitzari txertatu nolabait Madriletik zetozen kompetentzia horiek, bai? Bermatzeko Madriletik zetorrena mantentzen genuela eta ez zigutela atzera botako. Horretan ibili ginen, nahiz eta ez oso gustora, ba, genekilako, ba, bueno, sortzen genituen kompetentzia batzuk zirela pixka bat Frankenstein bezala, ez? Ba, hemen nik hartuko dute lehenengo dominioa, sartuko dute hemen Madriletik datorrena, eta bernola moldatzen dut hau honekin, baina, bueno, hori izan hasiera batean gure aukera, eta, bueno, horretan gure indar guztia jarri genituen. Hori bukatuta gero, bi aldu genuen kurrikuluma, bastaki Madrilera, baina Paco Luna izan da ibilbide guzti honetan, kurrikulum guztiak irakurri dituenak, eta
feedbacka eman diuna bai parte hartzaile guztioi, bai guri heziketa fisikokoi, euskerakoei eta bar eta bar. Bueno, jaso genuen Paco Lunaren feedbacka, eta batzuetan nahiko gogorra izan zen gurekin, baina egia da horre aurkitu genuela nolait bere saldi batean, horren ez dut gogoratzen zehazki zein izan zen, nolait zirrikitu bat non aukera ematen zigun Madrilekoa moldatzen eta kentzen. Horta hori izan zen aprobetxatu genuen aukera, orduan erabaki genuen. Bueno, Paco Lunak berak Madriletik datorrena kendu izan badu, guk ere gauza bera egingo dugu. Eta orduan pasatu genuen eta erabaki genuen egitea ziratik pentsatuta genukana. Eta izan zen, Dominioka antolatutako sei kompetentzia espezifiko sortu, bai, Dominio bakoitzei dagozkion ideiak bertan txertatuta, eta zazpigarren kompetentzia espezifiko bat zeharkako guzti hori bere barne hartzen zuen. Eta hori izan zen gure planteamendua. Noski, gu hasi ginen kurrikulumarekin irailean, hasiera batean irailerako bukatu behar genuen, gero joan ginen luzatzen epeak, hau izan zen, uste dut gabon aurretik, jaso genuenean Pakoren feedback hori, bueno, eta hankaz gora jarri behar izan genuen berriro kurrikuluma, zazpi kompetentzia horiek sortzeko, eta azkenean oniritzia jaso genuen otsailan. Otsailan, esan ziguten, edo Paco berriro beste feedback bat eman zigun eta baiezkoa eman zigun. Esan zigun oso ondo egin genuela, berak bakarri fijatzen zen nola redaktatu genuen, zelako idazan egiten genuen, kompetentzia bakoitza hasierako edo aditz desberdinak erabiltzen genituela, eta baina zigun ezer esan kompetentzia euren ingurua. Eta zen genuen, bueno, pasatu du filtroa, aurrera, eta horrela jarritu genuen. Bueno, Madriekin eta inolekin liotan esartzeko inakik izan du Madriekoa kendu, kontu zabea. Ez dugu kendu Madriekoa, bale? Hemen importantea da ulertzea Madriek nola egin duen bere kurrikuluma. Eta bereiek egin dute, funtsezko kompetentzietatik abiatu eta disiplina bakoitzean, arro bakoitzean, sortu ebalazio irizpidea. Lotura egiteko, irizpideekin, azkenean da, ziklo, bueno, maia bat dutzen erabiliko ditugun helburuak, zera referentziak horiek dira, ezta? Eta horiek lotura egin zuten hori funtsezko kompetentziekin, eskritorekin, eta gerora, baina nik edo Perez Boiro entzuna, ez egiten kompetentzia espezifikoak egongo zirenik edo ez, gero sortu zituzten. Beraz, importantea da hori, ebaluazio irizpideak, eta orduan guk ez ditugu, guk, fijatzen bat gaite, ebaluazio irizpidea Madriletik datozenak guztiak daude jarrita, baten bat erredakzio aldatuta, edo ze hor bai Pakok ematen zigun aukera zuzetzeko edo beste modu batean jartzeko, baina espiritua hor dago. Eta beste batzuk, igual, kendu baditugu izan da, bigarren kompetentzia horretatik, motorra zen horretatik, jaiotzen ziren ebaluazio irizpideak zabaldu ditugulako. Eta duen, bat egon ordez, bai goan dadoren askoz gehiago eta horretik akaso. Baina errespetatu izan dugu beti hori. Bueno, hau argituta. Bale, lehen unaik esan du, apostua egiten duela heziketa fiziko zientifiko baten gaitik. Eta guretzako ere gara da. Eta zientzia bat baldin badago heziketa fiziko hori aportazio egiten duena, eta hurbil dagoena hori presiologia da. Eta ikusiko duzue, irakurtzen baduzue, kontzentu asko eta ideia asko presiologianan optik hartu ditugu ez da. Nire asko guztatzen zaila, bera, eta lagardea horretien liburuan irudio horrek adierzten duen, ez da? Zekene niretzako putzua eta horrelako da. Altzatu eskua bezadez, presiologia ez duzuenak ezagutzen. Venga. Nork ez du ezagutzen presiologia, edo entzutu baina ez daki benetan zer dagoen. Bueno, ba, erronkatxo bat dutezuen, bale, gero filografia pasatuko dizugu, ze uste dugu, presiologia gabe ez garela ezer. Imaginatzen duzuen medikuak fisiologia eta anatomia, bale? Ba, hau zera gure fisiologia eta gure anatomia.
Baina ez da gure burutazio bat, gu ez gara bat batean etorri hona eta esan den, aparezionologia kurrikulumean. A ber, hor, bazegoen lan handia eginda, zoratek eginda, urtetan, programazio didaktikoen eredu bat aurkeztu ziguten, eleatzenekin, eta badakit, badabizela hor ideiarekin bederatzen ere egiteko. Formakuntzak egin izan ditugu Josebaren eskutik eta larraz etorri da bitan gutxienez, nire akirala, honen inguruan hitz egitera, exito handiarekin. Lomloek, ez markatu, lomzek proposatzen zizkigun eduki multzoak, praxeologikoa ez ziren gero, komunitatean egin dugu, pues, badotzen nahi izan duena. Baina, lomzera basoa azkiko zuko dituzue, gauza arraroren batera ikusten da, gaztu egiten dituztenako kooperazioa eta kolaborazio eta oposizioa. Baina hor zegoen, Aragoiko kurrikulumak aspalditik larrazek eginak eta bide asko egin digu hor eta Andorrako berria ere bai, laberak eta larrazek egin du. Bueno, ba, hor dago, ez da. Eta ia, kapaz nahi zen, azaltzen, datorren parte operazioen kari buruz, bai. Guretzako, galdera bat egin duzuet, eta pentsatu, bize burdu. Zeintzu dira heziketa fizikoaren kompetentzia motorra, edo kompetentzia motorra, baleo, bat. Hor dago gu ez, Iberriren referentzia, baina, bueno, badaude ere beste asko. Pentsatu akuntza bat, zein da benetan gure arloarekin lotura duen kompetentzia. Adoptar estilos de vida saludables, agian, transversalki, jatuko dugu zerbait da. Agian, ordu gehiago izango da genitu, eskatu bueno, eskatzea izango zuten, baina benetan gure kompetentzia zeintzu dira. Zeren bitartez landuko dugu, landu nahi duguna heziketa fisikoa. Bueno, unaik ere esan duen bezala, ulertzen dugu heziketa fisikoa jokabide motorren heziketa bezala batez ere. Gero egongo dira eta badaude, aspalditik, elikadura, lezorozpenak eta ni gustoko dudala gainera. Baina zerbait bada gurea, da jokabide motorren heziketa. Eta edozein egoera motorretan aritzen den pertsona batek, bere konplexutasunarekin, bere izateko era bakarrarekin, eta bere historiarekin gero bai. Pertsonaren izateko era agertuko da hor, eta bere dimentsio guztiak agertuko dira modu sistemiko batean, batzun protagonismo gehiagorekin, ba, eskiatzera erabaten baditu eta jartzen baditugu biztagorri baten eta eskaz badadiz, ba, imaginatuko duzu zein izango den hor dimentsio potenten, ez da? Baina, bueno, heziketa fisikoan daukago gaitasuna dimentsio guztia hauetan eragina egiteko. Vale, eta importante izango da, gure ikasleek zelan bizitzen duten eta laguntza beraien jokabide motorra doitu da izaten. Eta horretarako esaten duen bezala, galdera batzuk indizkizuet. Zeintzuk dira gure tresna eta zeintzuk dira gure kompetentzia. Hemen gertatzen zego gauza bitxi bat, erabilizan dugu gure blokeak antolatzeko domeinu motorra. Eta? Eta liberean, identifikatu ditugu, ez gu, alde bat, segein zuen, domeinu bakoitza moldatzeko, beharrezkoak ditugu kapazitate batzuk, abilezia batzuk. Aktibatu behar dira eskema batzuk. Eta ez da berdina, erantzuna ematea, bastakit, kooperazioko praktika bati, eta ez da berdina, eskeiten ibiltzea, eskiatzen ibiltzea, errugian aritzea, egoera bakoitzak eta nahik ere azaldu dugu, mugatuko dugu zer egiten dugun eta zer ez, eta horrek, baldintzatuko du gure jokabidea, eta horrekin hori da gure tresna ikasleei transmititzeko eta beraietan aktibatzeko prozesu batzuk. Ez dara nahikoa, eta berak ere esan du, esposizio batek, gero irakaslearen lana oso garrantzitsua da, eta zer egiten dugun horrekin, eta nola aldatzen ditugu jarduerak barren logikaren arabera. Akzio motorreko dominioak dira, homogeneoak diren praktika multzoak, kategoria batzuk dira. Psikomotorak diren, bakarrik egiten ditu denak, oposizioa, kolaborazioa eta bat. Vale? Eta hori izango dira gure tresnak, baina aldi behar dira gure kompetentzia espezifikoak.
Hori da, gure ardatz bat, eta sarreran, azaltzen dugu baita ere, ez dela nahikoa barne logikaren ardatz horrekin. Ze, importantea da, hemen dago gure kultura motorra. Dauzkagu, praktika bat, oso estandarizatua, oso mugatu daukaguna, zer egin dezakegun, eta zer ez, eta oso baliagarria direla, dutzeko hainbat aspektu, baina beste muga, beste muturrean, ez daudenak erakundetuak, agien irabaterik ez dutenak, eta oso dut ditzin dutenak, sorkuntzarako espazio handia ematen dugute. Eta dominio berdinean, futbol egitea, edo zelai errean egitea, zelai batek, ez da gauza dira. Ba, beste, bigarren ardatza hon kontutan izatea ere bai, eta ez bakarrik kilona planteatzea, guretzako oso garrantzitsua zen, eta horrela idatzi dugu, txarrera. Bueno, ba, behin asaduta, ulertuta, zer izan da gure abia puntua, gure filosofia kurrikuluna egiteko, nik azalduko dizuet apur bat oso gainetik kurrikuluna zertan datza, ze elementuak dituen eta zein den kurrikulum berriaren egitura. Bai, hasteko daukagu irtera profila bat. Bai, irtera profila definitzen da funtsezko kompetentziekin. Bai, dauzkagu, 8 funtsezko kompetentziak eta irtera profilak esaten digu zer da lortu behar dan kompetentzia, funtsezko kompetentzia bakoitzean, etapa bakoitza amaitzean, hau da lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan. Bai? Orduan, horiek aman komunak dira irakasgai edo arlo guztietarako. Hau da, arlo guztiek egiten dituzte ekarpenak funtsezko kompetentzia horiei. Baina ez da lotura hori lehen komentatu dudan moduan funtsezko kompetentzia bat arlo batekin. Bai? Hori ja ez da hola. 8 funtsezko kompetentzia orokorra, bai, eta arlo guztiek egiten dituzte ekarpenak. Bale. Gero, funtsezko kompetentzia horiek lortzeko garatzeko hobeto esan da, bai, arloak daude, ikasgai. Eta zer da ikasgai bakoitzean lortu behar dana? Ikasgai bakoitzean lortu behar danak definitzen dute kompetentzia espezifikoek, bai? Kompetentzia espezifikoek esaten digute arlo bakoitzean, gure kasuan, heziketa fizikoan, zer da ikasi behar dana etapa bakoitzean, bai? Orduan, gure kompetentzia espezifikoetan definitzen dugu zer lortu nahi dugun, bai lehen hezkuntzan, bai bigarren hezkuntzan. Nola bait, izango lirateke etapako helburuak. Lehen esaten genituenak etapako helburuak, edo funtzio hori betetzen dute. Bai, nola dakit nik helburu kompetentzia espezifiko horiek lortzen ditudala? Ba, jakiteko, definitu behar ditugu ebaluazio irizpideak. Bai, kurrikulunak ditu ebaluazio irizpideak eta zikloka antolatuta daude. Zikloka, edo, bueno, segun eta ze arlotan edo ze ikasgaitan, izan daiteke maila. Bai? Orduan, horiek dira ikasturterako erreferentzia. Hau da, ziklo bakoitzan edo zer da lortu behar duguna kompetentzia espezifiko horiek garatzeko, funtsezko kompetentzia horiek garatzeko. Bai? Eta zer da landu behar dana kompetentzia espezifiko horiek garatzeko, horiek dira oinarrizko jakintzak, bai? Landu behar ditugun edukiak, bai? Elementu guzti hauek aginduzkoak dira, bai? Madriletik datozkigun edo zetozkigun batzuk, gero guk azaldugu moduan eraldatu ditugu, baina gure kurrikulunean batzen dira. Eta hauek aginduzkoak dira, hauek ezin dira aldatu, bale? Orduan guk hartu behar dugu hori erreferentzia moduan, eta gero gure zehaztapena eta gure nortasuna emango diogu honi gure ikasegoerekin, gure programazekin. Baina elementu guzti hauek kurrikuluna preskriptiboa da, aginduzkoa. Bai? Bueno, beraz, sar daitezen gure kompetentziekin. Gure kompetentziak, hor dituzue adibide batzuk, bale? Hori dira DBH-erako, ziren? DBH-etik hartutako, 3, 4 eta 5 bosgarren kompetentzia gogoratu. 7 kompetentzia eukiko ditugula gure arloan.
Adibide hori jarri dugu, zuek ikusteko, nola dauden beti idatzita edo bai, definituta gure kompetentzia. Zer nola eta zertarako araua betez, bai, kompetentzialak izateko. Eta beti, zer horretan dominioa agertuko da. Bai? Beraz, zer horretan azalduko dugu, zer dominioa landuko dugu. Eta gero, nola eta zertarako. Zertarako lantzen dugu. Bai? Ondoren, guretzat garrantzitsua zen, guztiontzat bezala, agustia, koherentzia eta progresio bat izatea. Eta horregatik, aurrera mesedez, argi geneukan, progresioa eduki behar zuela, bai, lehen hezkuntzatik, bigarren hezkuntza, bai, batxilergora. Eta horregatik ibili gara elkarrekin kurrikulumak diseinatzen. Urrengo adibide honetan ikusiko duzue, hor dago, bosgarren kompetentzia espezifikoa, etapa bakoitzetan. Bai, lehenengo izango litzateke lehen hezkuntzakoa, urrengo bigarren hezkuntza, eta hirugarrena batxilergoan. Ikusten duzuenez, kompetentzia espezifikoa, berezer horretan beti berdina izaten da, eta gero mailakatu egiten da, gure ustez horrela izan behar delako, eta mailakatzen da nola horretan. Ez da, lehenengoan ikusten duzuen nola, akzio arauez eta printzipioaz jabetuz, izango litzateke kompetentzia espezifikoa, urrengoa izango litzateke urrengo eta baina horiek aplikatzea, bai, eta hirugarren etapa horretan batxilergoan izango litzateke ja, talde bezala, akzio plan kolektibo bat prestatzea. Argi geneukan, uste dugu, holan egin dugula eta lortu dugula, nola baiteko hori, koherentzia eta progresio bat izatea. Berri hori esaten dut, beti ere, etapa guztietan, kompetentzia espezifiko kopur berdina daude, zazpi, hau da, zei dominioak egin zeharkakoa, eta badoaz etapa bakoitzean, mailakatzen. Lehen hezkuntzatik, batxilergoa. Eta gauza bere, gertatzen da gure ebaluazio irizpideekin. Horri ikusten duzu hori bezala, hori dira, hirugarren aurkaritza testu inguruetan, doitasunaz, bale. Ebaluazio irizpidea hori, definizioa egiteko orduan, edo doitasuna egiteko orduan, beti jarraituko dute zer nola egitura. Bale? Eta aurrekoan bezala, kompetentzia espezifikoekin egin dugun bezala, beti ere egongo dira mailakatuta. Lehen hezkuntzan zikloka mailakatuta daude, eta bigarren hezkuntzan baita ere zikloka. Horren inguruan nik uste dut ez daudela zalantzari zego zerbait batu nahi baduzu, salto egin duzu gure oinarrizko jakintzak. Gauza bera, oinarrizko jakintzak. Hemen jarri dugu adibide bat, ikusten duzuenez, oso oinarrizko jakintza gutxi agertzen dira. Hasiera batean gehiago jarri genituen, bota genituen departamentua eta esan zizuten gehiegi zirela, murriztu, berriro, murriztu eta berriro bialdu eta ez, murriztu, orduan, saiatu izan garena izan da, oinarrizko jakintza zabalak egitea, eta gero, norbera irakasle maizu maizra bakoitzak, jakingo du bere kontestuan zer landu dezaken, printzipio bakoitzaren barnean noraino sakondu alduen, nahi duen, eta bat. Eta ikusten duzuenez, eta azaltuko duen, bai, batzuk badaukate asteriskoa. Ez da guri buruatu zaigun zeo zer, esan digute, desberdindu behar genituela, nolabait, oinarrizkoak zirenak eta hain oinarrizkoak ez zirenak. Orduan ikusiko duzuen nola, oso oinarrizkoak direna, gure ez du, asteriskoarekin geri dira eta besteak asteriskorik gabe. Aurreratuko dizuet, gehienak asteriskoarekin agertzen direla. Oso oinarrizko jakintza gutxi jartzen saiatu gara eduki bakoitzeko, baina jarri ditugun horiek asteriskoekin egotea. Eta hori, parkatu. Eta ikusten duzuen bezala, motorrak dira, lehen ere ez dute zer esan, baina bai kompetentzia espezifikoa, bai ebaluazio irizpidea, bai oinarrizko edukiak, gure helburua izan da, neurri handi batean osoan motorrak izatea, bai? Hori bermatzea. Hemen garrantzitsua jakitea, azkenean, oinarrizko jakintzak oso, jakintzak izan duen bezala, zabalak, ez?
Ez da garrantzitsua saskibaloi da futbola egitea. Garrantzitsua da domeinu horretan moldatzen jakitea. Eta bakoitza jakin modu hartuko du boligola, hartuko du futbola, edo testukuruaren arabera. Baina hor, transferentzia horietze aldera ere bai, importantea izango dira, hasi okritzitua. Vale? Estrategia, taktika, horre osa. Bueno, ba, ikaslei berri bat, sortzea tokatu zitzaegun. Eta esan gure izena hau, gu nahiago genuen ongizate fizika eta emozionala, baina, bueno, tira, osasun fiziko eta emozionala. Bueno, bakurritu zitzaigun, eziketa fizikoarekin, otatik gara finantza dela, edatzen irugarren nahiago, iru kompetentzia formulatzea. Hau bai, zerotik egin dugu zen. Beste hartan, azkenean, Madrileko daukazu, Madrileko moldatu, eta, bueno, bada, abia puntu bat, baina hemen, kurtso bat, zerotik, ez? Ba, gure idea zen izan zen, lehenengo kompetentzia espezifiko baten egoera motorretan moldatzea horren orokorrean, bale? Eta hori lotuta osasun fizikoarekin, bale? Ikasaren izena hori zen. Dimentsio afektiboaren garapena, bigarren kompetentzia espezifiko baten, eta lotuta ongizate pertsonalarekin. Eta baita ere, no, baita ere, nola ez, osasunaz hitz egiten ari gara, eta bar, erremanetarako dimentsioaren garapena. Eta gizarte ongizatea. Hori dira gure kompetentzia. Lehen jo zabatxe bai, esan du. Nahi du izan ikaslai praktiko bat. Vale? Ikasleen praktika denbora igotzen duena ze, kau, ezin eskoa zan antza, ordu behiago amatea eziketa fizikoari. Baina hau izan zan bide bat, bueno, altasko bat planteatuko du, eta hor nahi duena, esango du, bastean lautan eziketa fizikoa gehiago, praktika fizikoa egiteko aukera. Hor hitz klare batzu jarri dizkizu dugu, eta seguro da kasu dago galderaren bada, saietuko garen antzuten. Aspaldi egin dago kamo hau, eta ia. Ba, bueno, ez nahi luzatuko hemen, ikusiko duzue. Kurrikulum hau oso errez irakurtzen da oso laburra delako. Kompetentzia espezifiko bat ontza, ditu bere ebaluazio irizpideak. Erabiliko ditugunak, lehenengo mailan, bigarren mailan, eta hirugarren mailan, erabiliko dugu. Hirugarren mailako argi dago, bakarra gira, baina bigarren mailakoak erabiliko dugu. Zeintzuk, eramango ditugu lehenengo mailara, zeintzuk bigarren mailara, eta zeintzuk bietan egongo dira. Eta hori izango dira gure urteko helburua. Vale? Ba, ekizue kurrikulum berriekin itxaldak eta datozela, baina nintetik saiatzen naiz jendeari azaltzen zer den benetan, ez? Algo erak esan du, kompetentzia espezifikoa, baina ezke benetan da helburuko etapako helburu bat. Eta funtzio hori betetzen du, eta horrela idatzita daukaten barri ere, ez da gure kontua. Ebaluazio irizpidea banen abarren euskan eta dauzkagu ez iberrin ere eta urteko helburu bezala funtzionatzen dute. Kasu honetan, daukan parte hona da, lotura zuzena daukatela ez iberrin esan guztiz horrela gertatzen beti. Eta gero bloke batzuk planteatu egin duen. Eta zerraitik hauek? Ba bueno, nahi genuen indarra eman gorputzari azkenari. Orduan nahi genuen jokoak eta kirolak sartu behinutuan bloke baten, gorputzari azkenari bloke propio eman genion, eta gero izateak lantzeko bat beste bloke bat egin genuen. Vale? Hora ipatzea ere, aportazio batzuk ezak izan egin dituela, eta eskartzekoa da, batzuk irakurtzea ditu esak gurekuz bat. Eta eman nahi izan genio ere, presentzia asko eta alde meinean gombidatzen zaituzte hau ingurune naturaletan egitela. Ikasak edo batean ikasai honetan. Bai? Bigarren hau, ez dago publikatu oraindik, ez dago euskeratzen ari dira. Hau, bueno, esan zerot ikasten, ba, ikasgai ezagun bat da, ba, genukan aldako lehen. Eta, baina, bueno, dago apurtzu bat moldatua eta gure natua. Eta hemen planteatu berituen, bost kompetentzia. Alde batetik ikasai honekin nahi duguna da, aizia, jarduera fizikoa eta horren inguruko kontzeptuak ulertzea eta lehidura egitea zuzena, ez, jarduera fizikoa eta gero, ba, beraiek, beraien denboran, ba, atxikimendu hori lortzeko eta ba. Askotariko barne eta kanpo logikak dituzten egoetan moldatzea gujarraitzen dugu gurearekin, ez azkenean, gure tresna motorra da, ez, akzio motorra da. Hemen egia da gero, gauza gehiago motozela. Nahi dugu ere bai, bigarren batxile honetan, burua jarri, zer ikasiko duten, eta zertan lan egingo duten, eta horretarako erakutsiko diogu zer dago. Eta jarriko ditugu ere irakasle horrean. Pentsatu beharko dute, nola irakatziko dituzten, edo saioak prestatu, unitatea prestatu, eta lan horretan ere bat ere batzen hasi. Vale?
Baita ere, jarduera fisikoa planifikatu eta kudeatu eta horrekin zerikusia duen kompetentzia bat ere bat dago. Hor, idatzi zizugu, klare, gantzu, fakultzu bat, lagintzen dutenak ikasai ezer den, eta espero dugu laster, eskura bai. Eta hemen plantatu genuen, bloke baten lode motrizitatea sartzea, eta espero duguna da, hori eskolatzea, baina gero, ba, beste bloke espezifiko bat, ba, osasunarekin zer ikusia, egokitzapen fisikoarekin zer ikusia duenak, irakaskuntza, planifikazio eta kudeaketarekin, eta kirolarekin zer. Ba, bueno, amaitzen juteko, horren ikusi dugu kurrikuluna eta kurrikulunaren egitura, eta orain eskoletara juten gara, institututara juten gara, eta nik orain zer egin behar dut. Ba, bale, ba, kurrikulunetik abiatuz, gure ikasegoerak diseinatu behar ditugu. Lehen esaten genuen arazo egoera. Aldaketa batzuk daude, bai, azalduko dizuet zein den ikasegoera baten egitura, ze atalak dituen eta zer den bakoitza. Bai? Lehen geneuzkan ikasegoera edo arazo egoera bat definitzeko geneukan testu imurua, arazoa, sedea eta tasa. Orain aldatzen da apur bat eta daukagu testuingurua hori berdin non kokatzen da ikasegoera, zergatik aukeratu dugu gai hau, abia puntua, erronka, galdera, arazoa, zer da konpondu behar dutena, zeri egin behar dioten aurre, eta azkeneko izpena, bai, zer gauzatu behar dute, zer da haiek egin behar dutena erronka horri erantzuteko, bai? Ponte bat. Eziketa fizikoan, futbol partido bat, saskibale partido bat, zelaierre bat, arazoa bat dira. Ez du egin behar... Azkeneko izpena, bai, baina hor badago ja integrazio egoera bat, hori gara kompetentzia da, gurea. Ez dugu egin behar, ez da egin, bat bientoareko zera bat kontatu. Bueno, edo bai, baina baita ere, horrekin ere, ari garela egiten edo duen esatzen. Txapelketa montatzea oso dago, baina bestea ere bada. Bai, batzutan esaten digutenean azken ekoizpen bat emoten du, eta nik neuk esan dut, zerbait gauzatu behar dela. Ez da jolazen fitzategi bat gauzatzea, agian jolaztea da. Bai, orduan horrekin daukagu nik uste dut konflikto bat, eta horrekin, eta egitura horretan sartzeko nik uste dut batzutan akatzea egin dugula, eta bihurtu dugu gure heziketa fizikoa zerbait motorra esana. Bai, egokitu behar genulako horretara, bai? Orduan, partia bat jolaztea, jolaz bat gauzatzea, zerbait gauzatzea da, bai? Orduan, ba, bueno, ardura hori gainetik kentzeko, eta umeekin emoteko denbora, ba, hori, jardura motorretan, bai? Bueno, gero ikase egoeraren justifikazioen behar dugu, hau da, proposamenaren zedea lehen beste atalean zegoena, bai, zer da lortu nahi duguna? Ez da guk zehazki lortu nahi duguna, baizik eta ze ekarpena egiten dio gizarteari, gure ikaslei, bai, eta hau nola bai lerrokatuta egon behar da, ba, koiko helburuekin, bai? Eta gero daukagu argudiak eta kurrikulara, bai, hori hurrengo taulan dago, epa, birritan. Bale, orduan. Guk ikasegoera bat planteatzen dugunean lauki hau edo taula hau bete behar dugu, bai? Orduan, zelan egiten dugu, ba, azten gara gorritik, bai? Kompetentzia espezifikoetatik, hau da, zer da lortzen edo lortu nahi duguna, zer da landu nahi duguna, bai? Guk esan dugu gure kompetentzia espezifikoak dominioak dira da, orduan, ze dominioa da nik landu nahi dudana? Ba, Granderrek esan duen moduan, dominio interesatzen zait, berdin zait futbola edo saskibaloia, bai? Baina dominioa, kompetentzia espezifikoak esaten digu hori. Bale, gero, kompetentzia espezifikoak lotu behar ditugu, lehen esan dugun moduan, funtsezko kompetentziekin, zortzi funtsezko kompetentzia potoloiekin. Bai? Baina agian ez kompetentzia osoarekin, baizik eta kompetentzia horren zati ezberdinekin. Orduan, funtsezko kompetentzia bakoitzak ditu deskriptore batzuk. Bai? Agian, nik komunikaziorako kompetentzia garatzen dut nire kompetentzia espezifiko batekin,
baina ez deskriptore guztiak, bai? Baizik eta batzuk. Orduan, ipintzen dut, atzera joten, nire kompetentzia espezifikoa nik zer lortu nahi dudan, ze funtsezko kompetentziarekin deko harremana, eta hain zuzen ere, funtsezko kompetentzia horren barnean, ze deskriptorekin, bai? Baina ez arduratu gehiegi, aurpegi batzuk ikusten ari naiz, como benetan hau egin behar da. Lasai, ze hau dana eginda datorkigu, nolabait. Bai? Guk aukeratu behar dugu ze funtsezko kompetentzia espezifikoa landu nahi dugu, bai? Baina gero loturak funtsezko kompetentziekin eta deskriptorekin emanda datorkigu kurrikulunean. Bai, hori esan dut, loturak eginda daude, baina eginda dauden lotura horien artean, guk erabaki behar dugu benetan guk egiten dituguna. Baina ez gara hasi behar hasieratik pentsatzen kompetentzia espezifiko honek ze ekarpena egiten dion funtsezko kompetentzia bakoitzari. Hori eginda dago, bale? Eta ez hasteko pentsatzen, ba, deskriptore honekin izan daiteke ez, ze deskriptorekin lotu alden bebai, emanda dago, bai, gukero operatu behar dugu zeinetan gelditzen gara gu ikasegoera honetan, bai? Bale, orduan, definitu dugu funtsezko kompetentzia eta erlazioa funtsezko kompetentzekin eta honen deskriptorekin. Gero lotu behar dugu bebai, zehaztu behar dugu ze ebaluazio irizpideak lantzen ditugu, bai, kompetentzia espezifiko honen barnean. Ze kompetentzia espezifiko bakoitzak euki aldu lau, bost, ebaluazio irizpide, baina nik lantzen ditut bi, ba, bi horiek ipintzen ditut, bai? Eta oinarrizko jakintzak, amaitzeko, ze edukiak zer da lantzen dudana. Kurrikulunetik hartzen ditut, baina nik aukeratzen ditut, horien artean zein da, nik landuko, zeintzuk diren nik landuko ditudana. Apunte bat, datorren ikasturtean eukingo duzu formazioa zuen zentroan oneri buruz. Bale, hasi que ez kezkatu egin ez ebez ulertzen ez baduz. Horrek ez da nahi duzu, pero ondo azaltzen ari da izan. Bueno, baina kalderak bere egin aldizki da zu, ez dakit ondo azaltuko udan edo horrek urtera aizatzen dako duzu. Bale, bueno, gero. Zer da egin behar duguna, umeekin, jarduera. Hiru fazetan antolatuko ditugu, bai? Hasierako fazia, garapen fazia eta azken fazia. Lehen lan berrek, azaldu duen moduan, transferentzia fazia kendu dugu, bai? Kendu dugu? Ez gu bakaren, baina. Kendu dugu. Transpada asko eman dugu horretareko. Gu proposatu genuen hori ez egitea, kriston ez da bai den ostean, arrazoi emon ziguten, beraz, bueno, kendu da. Bakendu da. Orduan, horrek ez du esan nahi, ez dela jarri behar, osea, guk ikusten badugu transferentzia argi bat, ba, ipina dugu. Baina batzutan zoratzen gara pentsatzen beste atasa bat egin behar dutena transferentzia hori egiteko. Bai, orduan, emoten bada, perfecto, ez bada emoten, emongo da. Ez dauka zertan izan transferentzia zuzena, izan daiteke, ba hori, intratransferentzia, epen luzean emango dana, bai, orduan, hiru fazetan, hasierako fazea, ebaluazio diagnostiko egiteko eta motibatzeko, garapen fazia, badana garatzen dugunean, eta azken fazia ekoizpenerako. Eta, bai zehaztu behar ditugu ikasegoeretan gure helburuak. Kompetentzia espezifikoak kurrikulunean definituta daude, baina guk esan behar dugu zehatz-mehatz ikasegoera horretan zer da nik lortu nahi dudana. Orduan, horiek helburuak izango dira. Helburu horiek, ikasegoeraren helburuak, zer edo zer nolarekin idazten dira. Bai, eta errelazio zuzena daukate kompetentzia espezifikoekin eta ebaluazio irizpidekin. Helburu bakoitzerako ebaluazio adierazleak zehaztuko ditugu. Hau da, zer da gertatu behar dana jakiteko nik proposatutako helburu hori betetzen dela. Bai? Bueno, bukatzeko, ez da, eskei luzatuko, hemen jarri ditugu funtsezko kontzeptu batzuk, glosategi batean bilduta daude, edo bilduko dira soateko web horriak, ez da, hori. Euskerako bertsioa, eta hau gaztureko bertsioa. Orduan. Guerreira bat zazten, haukago PDF bat, guk egin genuena, eta
gazteleraz, baina gero zoartek egin du, eta berguak horri hau dago, ezkerako berdizua, bale? Baina duen da. Listo, ez urrango diapositiba ya, oinarrizko, erabildugun oinarrizko bibliografia da, eta segi. Bale, bibliografia honetan, lagut daude, bakarrik gauza. Gomendatzen ditudanak, praxeologia zagutzen ez duzuen entzako, introduzioen a praxeologia mobil, mesedez irakurri. ¿Qué aprendizajes de educación física debería tener el alumnado al finalizar el sexto de primaria, la razón A, oso ona, eta agustut, debería ser acuere, pentsatzen ari dira horreko zeikat egiten, egitea da goien. La intervención motriz como proceso comunicativo, Raúl Martínez era oso ondo dago, eta la aventura parxeológica zer esan dikez, kontuz, doain da, baina bukatzen ari da bizio, eta gero ez duzu izan. Eta bukatzen, no? Ezkerrak, epan behar ditugu. Paco Lunari bere feedbacket gaitik, bera izan da, gure kurrikulum, gure eta kurrikulum guztiak irakurri dituenak iztornan altuena, eta bere feedbacket esker, bau, lan hobe egin dugu. Raúl Martínez Santos egin beti behar izan dugunean, telefonan hartzeko prez degunda, eta telekestabai hartzeko prez, eta oso lagun gara izan delako. Alfredo Larran, bere bilbideo guztiak gaitik, eta aportatu digun material guztiak gaitik. Eta, Omeñaga, Madri genegon dan horietako bat da, eta agudeno krisi momentu bat egin hau ez egin, Joseba deitu zion, eta berak eman zigunean, esan zigunean, ikusten dut, orduan bai hartu denan benetako bultxara hori egiteko, beraz, eskerrak ere, eta gero, zoateko kurrikulum taldeari ere eskerrak, ze momenturen bate zero oinarrizko jakintzak egiteko, blokean puntu bat den gehun behar, eta esan, aldibuzen pasatu dago esuna, ikusteko ia zerbait gehin falta zaigutan, eta oso eskusa gara egizan zen, eta itxiz egutan, eta eskerrik esan. Eta... Bueno, ez dakit inoizea, azaltu dutzuen horren beste kurrikulum bat, baina zikeran, guke gardentasuna erakutsi gure izan dut. Galdera ditak? Ez? Zezuatekoak dauz biziatzen ja saltetako holtza da. Baten-batek dure dauz zeu zer zaudantzak. Baina, zeu azkerren. Artu bat nagoetan. Igarren ezkuntza bi eremutan manatuko da korrikulum berriarekin okerazua nolaz, eremutu zientifiko, teknologikoa eta soziolinguistikoa. Ikaxe gora behitzen duzue, guri formakuntzatan entratikue ikaxe egoera horiek sortzeienen asmoa izango gara ikaxe gora horiek interdisciplinarrak izatea. Hau da, egoera horiek arlo bat baino gehiago pintzea eta eremutan lanaitea. Estiketa fisikoa interdisciplinarra izango, beste arlo batzuekin elkarrik izan aritikoa ikaxe gora behitzen. Bai, ez da derrigorrezkoa, da gomendio bat. Bai, eta, bai, lehenengo eta bigarren mailan, bai, hasiko dala eremuka lan egiten, baina hemendik hiru urtetara, orain da gomendioa, hemendik hiru urtetara, bai, aginduzkoa izango dala lehenengo eta bigarren mailan bakarrik. Bai, eremuak ez datozkigu definitua, zentro bakoitzak definituko ditu. Haiek egiten dute gomendio hori, bi eremu horiek. Bai, baina horrek ez du esan nahi, zentro guztietan holan egin behar dela. Beraz, aukera dekogu, zentro bakoitzean aukeratzeko, non kokatzen dugu heziketa fisikoa, disiplina artekotasun proiektu baten, edo sartzen bagara horretan. Bai, ez daukagu zertan. Eremuka bai, baina eremua zentro bakoitzak definitzen ditu. Berez, guk egin ditugun, prestatu ditugun ikasegoeretan, agertzen dide beti beste arlo batzuk dira. Aipamena egiten da, eta horren ikizlan, dauz, zer kompetentzia espezifikoa jorratzen da beste arlo baten, euskeran, balore zibiruko eta etikoak beste baten. Agertzen da bebai zerbait, bebai lasitioa egizkiri buruz, lotuta horreko kompetentzia horretu. Hola, klartetu ditugu. Horrek ez dago esan gure gero benetan interdisziplinarrak izan gurenik. Horrek esan gure dago, hor, izlatzen dugu ez zer nolako gauzak izan dugu lituzke beste arlo horrek gurekin batera.
osatzen du. Ni bolan jolatzen du. Bai? Galdera gila? Eta horretan ibili naiz, baina falta da kontrastea ikuskaritzarekin buelta bat emotea, eta orduan urrengo ikasturtean berritzagunen nagusiko kurrikulum taldea amaituko du hasieran lana eta argitaratuko da. Bai, gomendio batzuk daude, baina oraindik argitaratuta ez dago. Ikasegoarena bai, programazioa oraindik ez. Egongo da. Gare da bera da, egun laguna, daño gara. Ikase goela bakuitzen dana, entartu esune, adidas loienan, gero adidas dago bakuitzeko rubrikak eta sortu dugu ditugu. A ver, claro, ezin dugu esan adirazleak ditugula, eta gero besteko gutresna bat adierazloren erregistro egiteko. Baina nik uste dute eta hau ja nire iritzia da, ez dugu ebaluazioarekin zoratu behar. Hau da, batzutan, hain ondo ebaluatu nahi dugu, beste gauzarik ez dugula egiten ebaluazio baxik. Bai, orduan, ebaluatu behar da, ebaluazio adierazleak daude, eta ebaluazio adierazle horiek tresna batean islatu behar dira, baina saiatu behar gara, prozesua simplifikatzen. Eta egiten dana ikasio horretan ez dizu eta saldu, baina da, jarduera bakoitza erlazionatzia ebaluazioa adierazlekin. Eta gero, ebaluazioa adierazlea tresnekin. Baina egin, tresna batekin behatu aldozu sortzi adierazle. Bai? Ez dugu zorratu behar. Baina, karo, ebaluazio tresnak egon behar dira. Dio, ben, Iñakik, ez igunean, ikasegoaren ziriborra batzuk daude, eta baita horietan doazen tresnak eta dirazlea, bueno, osatuta guztiz. Erreferentzia modu izateko. Baina erreferentzia, tia, gero norberak egin beharko du bere lan egiteko modua eta bere tresnak, bai, baina erreferentzia modu nor dauz. Bestetik? Ah, bueno, mila esker.